eroskik, buzoian utzitako liburuxka hartu, raketa askatu eta kantontziloa jetxita, disfrutatuko dut bizitzaz. Komunian errefusiatuko naiz mundutik amar minutuz bada ere. Eta amar minutuz bada ere barruak ustuko ditut eta pentsatuko. Imitazio txar bat baino ez dela liburutako poesia. Egia da, bueno, miresmen haundila ditugula komunai, uste du, baztertu xamarrere baukagula askotan, ba, logelaz, jangelaz, zukaldiaz, danok itzeite du eta danok gaude harro, baina ez dugu egiten itzeiten komunaz, eta iritu zitzegun, ba, bueno, komuna horatzeko ba, mugu bat izan zitekeela hau. Poemak idazte nahi nintzen bitartian eta blogian publikatzen hasitakoan, titulo bat behar nun eta titulo horren bila hasitakoan, ba, bala, segarri nion komuneko paperian, segurunare, ba, amorrazioz eta tristuraz ere betetako poemak ere bazialako asko, munduakin azerren egon garaitako azialako asko. Aizen freskoak huelgara jodu eta itzultzen denian ekaitza ekarriko duela hitze mando. Aizen fresko hartzera bidale gaitu denak infernuko zura, eta infernuan ez dago zerbeza hotzik. Infernuan kiskaltzen ateratzen dituzte baratxuri zopak, eta hitzak eta zigarroak pizten hasi aurretik erretzen dira. Eta larriena, esan diratenez infernuan, kumunik ere ez omen dago. Eta hortik, ba, azkenean emanaldi, zuzeneko emanaldi jaire, ba, komuneko paperian deitzia, eta funtzian, ba, hemen dago mezela, ba, komuneko paperian publikatzen bukatzia, ba, idatzitako poemak, ez da? Poesiaren formatua berak ondo permititzen duela, onelako formatu estu edo txikietan lan egitea, eh? Guk originaltasuna, ba, euskarrean bilatu nahi izan dugu, eta nola baita ba, erakargarri, ba, blogetik aparte behintzat, ia inork irakurreko ez zituen poemak, ba, sozializatzeko modu bat ere iruditu zaigu, eta uste du, ba, neurri batean ba, ba, lortu dugula. Tiroak edo lehenbiziko saiakerak ba, ba, utxean galditu zian, ez? Bai, Txinara, Japoniara, eta bat. Gero hurbilago hasi ginean, kologarrena deitu genuen, bueno, ez naiz oroitzen, baina beste bateren bat ere bazen, nik uste dut ja gurekin hitzegin eta kolgatu ondoren ba, ba barrezka hasten zirela. No, no, keba, eso es imposible tal, o ez guk ez du horrelakorik egiten eta barrez. Beste askotan bezala, ba pixkat Google izan zen hor salbatzaile edo lanak egin zituenak, ez? Ba hitz klabe edo ezberdinekin saiatuz, ba, azkenean Madrideko enpresa batekin edo egin genuen topo. Periodikotako gehigarriak, txampu eta jaboi poteetako letrak, buzoiko propaganda edo bankutako fakturak. Zeinek ez du inoiz zerbait irakurri komunean? Guk, komuneko paperean idatzitako literatura, komuneko paperean inprimatu dugu. Komuneko plazerrei, poesiarena eta euskararena gehitzeko. Hemendik aurrera, kakainean baino, krakainean egingo duzu. Komuneko literatura hori, bueno, presente daola herriko taberna, edo herriko liburutegitan, ba, aforismotatik hasi, maitasun mezutatik jarraitu, eta rebindikazio politiko poetikuak ere asko izaten dialako, ez da? Orduan, bada hola komuneko literatura, hortan inspiratu gean, ba, hori danak irakurrita dazka, hori ditutik gabe, eta asko apuntatutare bai. Ba, poesiako letrakin kantu askoin izan diala euskal kantu gintzan gutxi jenez. Baina poesiarekin batea dauden errezitaldiak eta dauden proiektua ba, katamalo izan zana, bueno, ba, lan oso nahi intzuelako ez da. Baina proposamen horiek beti izango ja ongi etorriak, eta nik uste guendikan egiteko bide asko dakaula ez da.
Eta irutze zait elkarrekin gauza gehiago ingen intzakela, ez? Esateako bertsolariak elkarrekin batu eta zuzeneko saioak egite dituzte, ezta? Gu zergatik ez, bakoitzak bere poematxoak eta eraman, eta bueno, horren inguruan, oentxe Alemanian izan gehala eta ditu geha, eslan poemen inguruan eta hango berri izaten, han nola egite dituzten ikasten eta ikusten, eta bueno, nik uste hortikan bide luzien litekela, eta indakuak ba ongi etorriak izan diala eta hobe gehiago izango balio bai. Ezazu egunean behin gutxienez dutxatu behar dela, hauxe da erregela, gorputzean behar bezala ematea txampu eta gela bestela, konturatuko dira txerria zarela. Eta dutxatzen ez pasara markadenetako koloniak eta perfumeak dauzkazu ara, zara, eskala edo prada behar bada, horrela bai ez zugan errepara, bai bertan eta bai on kilometrotara. Poemak nola bizi ditugun adierazteko modua badala zuzeneko emanaldi hau, eta dramatizazio puntu bat ere badaola, ba esaten nahi gean horri edo esaten nahi gean hori publikoangana balik eta onduen iristeko, ezta? Helburua da ez izatea poesia errezitalde batea etorri jendia eta zer ulertuko espalu bezala aldeitia baizik eta bueno, barruak pixka muitzia, ezta? Nolabait unkitzia eta datorren hori, ezta? Bukatzeko pedean, zerako zerean, larrituta sartu eta tokatzen bagara inoiz gelaxka berean, betiko legean, idazten aurkituko gaituzue, komuneko paperean.